Christian Brutz, Siemens Energiko kontseilari ordezkariak argibide gutxi eman eta galdera asko piztu ditu gaur goizean egindako agerraldi batean. Siemens Energik atzo iragarri zuen ofizialki Siemens Gamesatik falta zaion zatia erosteko eskaintza publikoa egiteko asmoa akzioko 18,05 euro eskaini ditu eta orotara 4.000 milioi euro ordaindu Siemens Gamesa burtsatik ateratzeko. Horrekin Siemens Energik ekintza bateratua eta kudeaketa eraginkorragoa lortzeko asmoa duela esan du Brutzek, helburua egiturazko optimizazioa delakoan argi zegoen Alemaniako taldeak zerbait egin nahi duela Zamudioko taldearekin azken 2 urteetan ia 2.500 milioi euro galdu ditu Siemens Gamesak horietatik 740 milioi azken 6 hilabeteetan. Albisteak nola ez kezka eragin du langileen artean besteak beste, Clara Fernández, Zamudioko Siemens Gamesako enpresa batzordeko presidenteak kezka agertu du enpleguarengatik eta konpainiaren beraren norabideagatik. Azaldu duenez, zuzendaritzak igande goizaldean jakinarazi zion enpresa batzordari Siemens Energik Gamesa bere ganatzeko eskaintza publikoa egin duela. Arratsaldeon guztioi, testuinguru honetan langile batzordeak berehalako bilera nahi du zuzendaritzarekin operazio honek izan ditzakeen ondorioak argitu diezazkion enpresak. Era berean Eusko Jaurlaritzarekin eta Espainiako gobernuarekin batzarrak egin nahi ditu, bi gobernuek multinazionalari presioa egin dizaioten lanpostuak blindatzeko bere aldetik, Arantxa Tapia Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapenerako sailburuak esan du, enpresen bat egite albiste ona dela, baldin eta enpleguari eusten bazaio. Operazio horren inguruko informazio argigarria eskatu du hala ere, zalantzak uxatzeko izan ere uste du Siemens Energik bere asmoen berri eman ez izanak ziurgabetasuna sortu duela batez ere langileen artean. Euskadin badu beraz etorkizuna izan dezake, ikerketa gehiago beharko da, hainbat ekimen martxan jarri beharko dira, baina zentzu horretan uste dugu badagoela aukera enpresa hori jarraitzeko eta ongi jarraitzeko. Berriro diot, nik uste lehentasunezkoa da gardentasuna eta komunikazio egoki bat egitea. Ze horrek bakarrikan nolabait aplakatzen ditu eta lasaitzen ditu inplikatuta dauden pertsonak, zuzenean inplikatuta daudenak eta horiek langileak dira. Ostera gaiz aldatuta Espainiako errege emeritua Zarzuela Jauregira itzuli da gaur 2 urte ondoren Felipe erregarekin eta familiako beste kide batzuekin batzeko nola ez arrabotsa sortu du bidaiak, ogasunaren aurrean epez kanpo egindako milioi askoko erregulazioei buruzko inolako adierazpenik eman ez izan atarteko. Roberto Uriarte Unidas Podemoseko diputatua izan da gaur gurean gonbidatu nagusi gisa eta lasai iritzi dio gaiari. Beste azalpen batzu falta zaizkigu, zaigu interesatzen horren beste bitxikeriak edo zertan dabilen bere erregatetan eta bere gauzetan eta jakin nahiko genukena da beste gauza batzuk benetan kezkagarriak direnak eta jakin izan ditugunak aspalditik bere doaitzak eman dituenak 75 milioiko diruak, aziendarekin dituen arazoak, nola dagoen bere egoera beste eskakizun judizial batzuk edo eramaten ari direnak Europako beste estatu batzutan, hau da jakin nahiko genukena eta ez nola bere temporal librea pasatzen duen. Bestadetik 2 urteko pandemiaren ondoren eta uda honetan jaiak bueltatzarekin batera, jaietan emakumeen aurkako indarkeria matxista prebenitzeko tokiko prozesuak sustatzeko gida aurkeztu dute gaur Lakuan berdintasun justizia eta gizarte politiketako sailak banatuko du emakundek, foru aldundiek eta eudelek bultzatutako beldurbarik programaren esparruan egin dena. Beatriz Artolazabal, berdintasun sailburua. Ez dago aitzakirarik eta jaiak ezin dira aitzakia izan emakumeok jarrera sexistak jasateko. Emakumeok jaiak askatasunez ospatzeko eskubidea dugu. Eta hau bermatzeko jarrera aktibo bat behar dugu gizarte osoarena, erasoen kontra eta berdintasunaren eta errespetuan oinarritatuko harreman alde.
Bestaldetik 2 urteko pandemiaren ondoren ikusi dugu zein izan den Artolazabalek hitz egindakoak eta horrez gain nazioarteko gaiei heldutan Pablo González kazetariaren behin-behineko espetxealdia igandean amaitu beharko litzateke, baina fiskaltzak ura luzatzea eskatu du. 10 urteko espetxe zigorraren aurrean egon daiteke. Ane Irazabal kazetariari galdetu diogu gaur auziaz. Harrigarriena izaten ari da jendearen eta gobernuen isiltasuna ikustea kontu honekin, ez? Azkenean, Pablo González bihurtu da simbolo bat ulertzeko nola gerra honetan, Ukrainako gerran, gailentzen ari diren alde bakarreko diskurtsoak. Hau da, bakarrik beltza edo zuria erakusten dutenak eta ikuspuntu kritiko guztiak isilarazteko ahalegin bat islatzen du nire ustez Pablo Gonzálezen atxiloketak. Isolamendua da agian, ez dakit, nik esango nuke polemika gehien sustatzen duena eta lotxagarriena, ez? Azkenean Europako Batasuneko herrialde baten baitan atxilotuta daukaterako, kasu honetan Polonian, eta oso zaila izaten ari delako defentsarentzat ere, berarekin beharrezko defentsa bat ezur mamitzea. Nik esango nuke hemen Turku buru bat bilakatu dela, hau da, bera bihurtu dela pixka bat Ukrainako gerran gertatzen ari denaren simboloa kazetaritzaren ikuspuntutik eta oso arriskutsua iruditzen zait. Eta lerroburuekin bukatzeko kulturan maiatzen 24tik 29 bitartean Gasteizko kaleak barre algaraz beteko dira, komedialdiaren 2. edizioaren harira Josu Olano egitaraguaren antolakuntza arduratu da, eta Gasteizen umore jaialdi bat sortzea ezinbesteko ikusi zuela nabarmendu du. Egun batean bildu ginen eta COVID pandemia zen eta jendea txikta egon zala da. Ez dakit horrendik den edo horrendik ez, baina horren inguruan hasi ginen izketan eta esan genuen nahi izan zen hau jendea batez ere eta gizartea eta dana animatu behar dugu eta humore pixka bat pilu behar dugu hemen, ze dana ematen zuen oso tristea zala, oso durbela eta ez. Orduan bururatu zitzaikon jaialdi bat egitea horren inguruan, humore jaialdi bat egitea Gasteizen. Bada lerroburuak horrela direla, badira gurean heldu beharreko beste zenbait gai pandemiaren ondorioz 2 urtez ospatu gabe egon ondoren bueltan izango da ibilaldia. Igandean ospatuko da Bizkaiko ikastolen jaia, Erro Harriar lelopean Abusu ikastolak antolatu du aurtengo edizioa eta halaxe mintzatu zaigu gaur Zaloa Aldatz Abusu ikastolako zuzendaria jaialdiaren atarian. Neskeria badeko ze txanda guztiak lotute, ja infrastruktura guztiak ja daukagu prest. Orain ja azkenengo txanpan, ja aldapa bera tokatzen jaku, eta bueno, aurrera. Bakarrik geratzen zaigu ja eguraldi ona, ez? Ja hori ere enkargatuta dekogu, orduen. Listo, eguna iristeko zai. 3. antolatzen dugu, eta ia esan oso erronka handia izan da. Azkenan ezin dugu ahaztu 2 urtez egon garela pandemian, orduan berriro berreskuratzea, azkenean kriston elkarlana egin izan dugu guraso, ikasle, irakasle guztien artean. Urte osoan zehar egindako lanari esker, bai lortu dugu berriro, ez? Nolabait kohesioa lantzea ikastola mailan eta zentzu horretan oso pozik gaude, ez? 2022ko ibilaldia Bizkaiko ikastolen jaia Bilboko Abusu ikastolari egokitu zaio. Maiatzaren 29an 3. aldiz ospatuko da ibilaldia Abusun. Pandemia osteko Bizkaiko lehen jai erraldoia familia zein lagunekin euskaratik eta euskaraz ospatzeko eguna izatea nahi du Bizkaiko herri handinetako ikastola txikienak. 2022ko ibilaldiak Erro Harriar leloari helduko dio. Leloa oso jolastia da eta argia da, ez? Batetik dago erro. Erroak, sustraiak, sentotu nahi ditugulako, arro gaudelako zer garen, nor garen, errotarri bat bezala bueltak eta lantzen gabiltzalako geure irina, eta geure irina euskara da, ez da besterik, eta Erro Harriar. Guztira 4,2 kilometro eta 4 gune izango ditu ibilaldiak. Ikastola gunea, Abusu ikastolan, Erro gunea, Ibai Eder parkean, Harri gunea, Oiagarran, eta Argunea Montefuertan. Antolatzaileek azaldu dutenez, musika, jokoak, ikuskizunak, tailerrak, kirola, dantza, ipuinak eta askoz gehiago uztartuko ditu ibilaldiak.
Horrez gain, ibilaldiaren zirkuitua eta guneak garbi mantentzea eskatu dute, eta gaineratu dute erasorik gabeko jaia izateko protokoloak landu dituztela. Maiatzaren 29 bitarte Halaber ibilaldia.eus webgunean ibilaldiari buruzko informazio guztia dago eskura. Asteburak utzitakoak berreskuratuz berriz milaka lagunek Donostiako kaleak hartu dituzte euskararen alde, hori baino gazte gehiago izan dira manifestazioan zein aldarrikapenetan, nabarmen, eta Euskal Herrian euskaraz bizitzeko dauden oztopoengatik kezka agertu dute antolatzaileek. Azkenean mobilizazio hau deitu izan dugu ez, bai gazteok sortutako edo izan da, euskararen egoerarengatik kezkatuta geundelako, baina hasieratik ipini gara euskalgintzarekin kontaktuan, harremanak egin ditugu, lankidetzan aritu gara ez, ikusten genuelako mobilizazio hau izan barzela inflexio puntu moduko bat ez, bai euskararen egoeraz jakinarazteko, ze uste dugu azken boladan igual, eman dela asimilazio moduko bat gauzak ondo daude, eta ez da egia, gero eta gehiago, baina larria da egoera, eta orduan uste dugu bai herria aktibatzeko eta antolatzeko momentua dela, eta aldi berean herriak eskatzeko ez, eta exikitzeko egiturazko neurri batzuk egoera honi aurre egiteko. Nik aurre bi hitz ekarriko nahiko nituzkiona, ilusioa eta inflexioa. Ilusioa berriz ere Donostiako kaleak beteko ditugulako ilusioz, baina determinazioz. Euskaraz bizi nahi dugula aldarrikatzeko, eta euskaraz bizitzea gure eskubidea dela lau haizetara zabaltzeko. Baina hori guztia esan bezala ilusioz egingo dugu. Ilusioz, eta hau benetan esan behar dugu, ikusten dugulako euskararen katea ez dela eten. Gazte euskaltzalen sareak determinazioa erakutsi duela euskararen borrokarekin aurrera egiteko, eta beraz euskararen kate begi sendo bat izango dugu hemendik aurrera. Iruditzen zaigu, gaurko eguna zagititza historikoa den, baina benetan euskararen historian argazki hau gorde beharko dugu. Eta inflexioa, Begoñak esan duen bezala, gaur egun oraindik Euskal Herrian ez dago euskaraz bizitzerik. Eta horretarako beharrezkoa da, behingoz, hizkuntza politikak berrikustea eta euskaraz bizitzeko eskubidea ahalbidetuko duten politikak ahalik eta arinen abian jartzea. Horretarako bildu gara hemen, batasunetik, bateratasunetik eta aldarri batgarrarekin. Euskara aurrera. Asteuru honetan ere Nafarroa Berriz Altxa plataformak duela 500 bat urte Espainiako okupazioaren aurka Nafarroa osoak egindako matxinada oroitu du. Nafarroako errege artxibo nagusiaren aurrean Iruñean ekitaldia Iruñeko askatasun martxa gisa izendatu dute, eta amaiuraldirako 2 aste falta direlarik bertako beroketa eriketa gisa aurkeztu dute. Zehazki amaiuraldian parte hartzeko gonbita luzatu diete bai gizarte nafarrari, bai eta Euskal Herritarrei. Elkartu gara hemen, 2022ko maiatza honetan betetzen direlako 500 bat urte Iruñeko hiritarrak gaztelar konkistatzaileen aurrean altxatu egin zirela. Eta guri batetik iruditzen zitzaigun jende horrek, matxinarretan parte hartu zuten iruindarrek omenaldi bat merezi zutela, horrela egin genuen iaz eta horrela nahi genuen egin aurten, eta gainera egin nahi genuen dantza baten bitartez, alai, ospatuz, duela 500 bat urte egin zuten bezala. Gure aldarri nagusiak jakinak dira, Nafarroa Berriz Altxa jaio zen burujabetza aldarrikatzeko, iruditzen zaigu 21. mendean Nafarroak eta oro har Euskal Herriak dituzten erronkei aurre egiteko beharrezkoa duela burujabetza berreskuratzea. Horretarako ezinbestekoa da masa kritikoa sortzea, kalea hartzea, aldarri hori ozen entzun dadin eta taula politikora igo dadin, eta horretarako bereziki gaur elkartzen gara, dei berezia luzatzeko Nafar gizarte osoari eta Euskal Herriari ekainaren 5ean amaiurren ospatuko dugun amaiurraldian parte hartzera, benetan lau haizetara zabaldu dadin burujabetzaren aldeko aldarria. Bye.
Entzun dugu Roberto Uriarte, Unidas Podemoseko diputatua Lerroburuetan, errege emerituaren Madrilako itzuleraz, bada ez da gurean gaiari heldu dion politikari bakarra Eneko Andueza, PSeko idazkari nagusiarekin ere konexio egin dugu eguerdian eta ondoko balorazio egin du aferaz. Oso importanti izango zala, bidaia aprobetxatxia gauza asko argitzeko eta alden heinean ere beharrezkoa litzateke ere barkamenak eskatzia. Gure ustez gardentasuna oso beharrezkoa da halako instituzioetan eta esatia dakagu berak bere instituzioan edo bere karguaren arabera aprobetxamendu pertsonal bat eduki duela eta hori onartezina da. Beraz, barkamenak eta azalpenak emoteko izan beharko litzateke bidaia. Ordea, asteburu honetan industria eta ekologiaren inguruan PSek egin duen jardunaldian adierazi du sozialistek trantsizio energetikoaren eta ingurumenaren aldeko apustuan ez dutela onartuko ez aitzakiarik ez atzerapenik eredu ekonomiko jasangarria, berritzailea eta inklusioa eraiki nahi dute Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan Udane Arbeo. Trantsizio energetikoaren eta ingurumenaren aldeko apustuan PSek adierazi du ez duela onartuko ez aitzakarik ez atzerapenik. Eneko Andueza PSeko idazkari nagusiak azpimarratu du sozialistek argi dutela ingurumenarekiko duten konpromisoa eta interes orokorraren defentsan duten implikazioa, industriaren eta ekonomiaren sektorearen hazkunde justua eta iraunkorra bultzatzeko. Eta baztertu egin du interes taldeen eta eskuindarren aurrean legapenak egitea. Ezinbestekoak diren erabakiak atzeratza baitute helburu. Interes orokorra defendatuko dugu beti egin dugun moduan. Gure industriaren eta ekonomiaren hazkunde justu eta iraunkorra. Eta errealismoz egingo dugu, baina ezinbestekoak diren aldaketak eten gabe. Anduezak Crecer Mejor hazkunde eredu berre jardunaldiaren amaiera ekitaldean egin ditu adierazpen horiek, PSek Donostian egin duen ekitaldian. Besteak beste industria sektoreak digitalizazioaren edo trantsizio ekologikoak ekoizpen sisteman dituen ondorien aurrean egin beharko dituzten aldaketei buruz hitz egin dute. Hitzaldian buruzagi sozialistak esan du modu jasangarrian berritzailean eta modu inklusiboan nola hazi hausnartzeke dagoela. Eredu ekonomiko berria eraiki nahi dugu Euskadin. Eta eredu hori jasangarriagoa, berritzailea eta inklusiboa izatea nahi dugu. Testuinguru honetan Next Generation funtsak sortzen ari diren eragi positiboa baloratu du Anduezak. Eta Euskal Autonomia Erkidegora bideratutako 819 milioi euroa gogorarazi ditu. Baita Euskal Ekonomiaren funtsezko arloetan lankidetza publiko-pribatuko 11 aperteak ere. PSeko idazkari nagusiak alaberra arreta jarri nahi izan du sozialistak eraikitzen ari diren arau korpusean. 2050erako berotegi efektuko gasen isurketetan ekonomia neutrala lortzeko helburua lortzaldera. Helburu hori Espainian berriki onartu den klima aldaketari eta trantsizio ekologikoari buruzko legeetan oinarritzen da. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan lege horiek oraindik onartzeko fasean daude. Klima larrialdiaren arira Pirinioetako glaziarren erdia baino gehiago desagertu dira eta 20 baino ez dira geratzen oreka egoera delikatuan. Bestalde munduko meteorologia erakundearen azken txostenaren datuek erakusten dute lau adierazlek markak hautsi zituztela iaz eta horiek ondorio kaltegarriak eta iraunkorrak eragingo dituztera ekosistemetan eta garapen jasangarrian jarraian xehetasun gehiago Udane Arbeoren eskutik. Klima aldaketa itsasoko urmailaren gorakada berotzeak larrialdi egoera areagotzen da mundu osoan. Pirinioetako glaziarren erdia baino gehiago desagertu da 1983tik eta beraz 20 baino ez dira geratzen jardunean eta oreka egoera delikatu batean daude. Hori da hain zuzen ere klima aldaketaren Pirinioetako behatokiaren Adapir proiektuaren ondorioetako bat. 1949tik 2020ra urteko batez besteko temperatura 4,6 gradu igo dela ohartarazten baitu. Horrekin batera klima aldaketa neurtzeko funtsezko adierazletako 4 markak hautsi zituzten 2021ean, munduko meteorologia erakundeak adierazi duenez. Horren arabera giza jarduerek planeta mailan aldaketak eragiten dituzte lurrean, ozeanoan eta atmosferan, eta aldaketa horiek ondorio kaltegarriak eta iraunkorrak dakartzatek garapen iraunkorrerako eta ekosistemetarako. Berotegi efektuko gasen pilaketa itsas maila ozeanoen berotze edukia eta hil naziotza dira markak hautsi zituzten adierazleak.
Horiei dagokienez txostena nabarmendu dute ozeanoen pH-a azken 26.000 urteotako mailarik baxuenean dagoela, eta azidifikazio hori gertatzen dela ozeanoek xurgatzen dutelako gizakien ekintzarengatik sortutako karbono dioxido isurketen ia laurdena. Itsas mailaren igoerari dagokionez goia jo dute datuek. 2013 eta 2021 epean 4,5 milimetro igo zen, batez beste urtero. Horrek esan nahi du 1993 eta 2002 artean erregistratutako halako bi egin zuela gora. Hori gertatu da txostenak dioenez izotz kontzentrazio handiak masa galtzen eta urtzen ari direlako. Hori ez gain nabarmendu dute Antartikako ozono geruzaren zuloa ohikoa baino zabalagoa eta sakonagoa izan zela iaz, hain zuzen 24,8 milioi kilometro kuadrokoa. Testuinguru honetan Antonio Guterres Nazio Batuen Erakundaren idazkari nagusiak energia eredua aldatzeko deia egin du. Erregai fosilak kale itsu bat direla adieraziz ingurumenari dagokionez, baita ekonomikoki ere. Testuinguru honetan gazteen Euskal Herriatokiak burututako inkesta baten emaitzen arabera Euskal Autonomia Erkidegoko gazteen 78 larrialdi klimatikoan gaudela uste du egoerari aurre egiteko, gazteen 80 egungo hazkundean oinarritutako eredu ekonomikoa birplanteatu behar dela deritzo. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako gazte gehienen iritziz, egungo egoerak larrialdi klimatikokoa da, eta nagusiki amorrua eta sumina eragiten diete klima aldaketaren gainean pentsatzeak. 50% uste du klima aldaketaren aurkako borrokak lehentasunezko izan beharko lukeela Euskal Autonomia Erkidegoan. Gazteen Euskal Behatokiak argitaratu duen klima aldaketa, energia trantsizioa eta garapen jasangarrirako helburuak inkestak jasotzen ditu datuok. EAEko 15 eta 30 urte bitarteko gaztei egin zitzaien inkesta. Gazte kolektibo horren iritziz aurrerapen zientifikoek ezingo diote klima aldaketari aurre egin, guk bizi estilo aldatzen ez badugu. Gazteen ustez egungo eredu ekonomikoa eta kontsumo ohiturak aldatu behar dira. Era berean gazte gehienek izan dute trantsizio energetikoaren eta Europako itun berdearen berri. Baina gehienek ez dute uste posible denik itun horren helburu nagusietako bat betetzea. Alegia 2050erako berotegi efektuko gasen zero emisio garbi lortzea. Klima larrialdiaren arira Goan Earth aldizkarian argitaratutako ikerketa berri bateko hartarazi duenez, klima aldaketaren ondoriozko ingurumen temperaturen igoerak eragin negatiboa du gizakien loan, urtean atxeden orduak murriztuz. Hala ere funtsezko giza jardueretan ere eragin handia izan dezake, ongi izaterako funtsezkoak diren jokabide emaitzak, emaitza psikologikoak eta fisiologikoak barne. Ikertzaileen arabera bere aurkikuntzek iradokitzen dute 2089 urterako temperatura suboptimuek urtean 50 eta 58 lordu hartan igatu dezaketela pertsona bakoitzeko. Gainera uste dute temperaturak lo galeran duen eragina nabarmen handiagoa dela diru sarrera txikienak dituzten herrialdeetako egoiliarrentzat, baita adineko helduentzat eta emakumeentzat ere. Eta lerroburetan aipatu jaietan emakumeen aurkako indarkeria prebenitzeko gidari liburu bat jarriko da udalen eskuran. Eskura lakuan aurkeztu dute ekimena eta bertan izan da Hamaikako lantaldea. Uda heltzear dago eta honekin batera jaiak. Emakundek egina Arabako, Gipuzkoako eta Bizkaiko foru aldundiekin eta eudelekin lankidetzan, jaietan emakumeen aurkako indarkeria matxista prebenitzeko tokiko prozesuak sustatzeko gida aurkeztu da. Ez dago aitzakirarik eta jaiak ezin dira aitzakia izan emakumeok jarrera sexistak jasateko. Emakumeok jaiak askatasunez ospatzeko eskubidea dugu. Eta hau bermatzeko jarrera aktibo bat behar dugu gizarte osoarena, erasoen kontra eta berdintasunaren eta errespetuan oinarritatuko harreman alde. Udalen artean banatuko den gida, jaietan emakumeen aurkako eraso matxistak prebenitzeko herrietan egiten ari diren lana indartzea du xede, berdintasuna eta errespetua ardatz direlarik. Uda berezi honen aurrean egoerak larritzen du, izan ere oraindik emakumeak jai giroan ez dira behar beste seguru sentitzen. Pentsatzen dut tamalez, beti bezain txarra izango dela, edo ez dakite azkeneko datuen arabera bai ikusten dela, edo zein jai, herritako jaiak hasi direla orain, eta
datuak ez direla bat ere onak, eraso homofoboak ere igo dira izugarri pila, eta bastante larritua nago egoerarekin, ez? Azken aldian bai agertu da iragarkietan gero eta eraso gehiago dela batez ere hemen Gasteizen, eta pizka bat kaletik agian ateratzea bakarrik gauean batez ere beldurra, baina goizez ere bizi ditut horrelako erasoak. Cuando salimos de fiesta, por ejemplo, yo intento no volver nunca sola a casa y así, porque sí que cuando vuelves sola parece que ya si tienes a alguien detrás ya piensas como que te va a hacer algo así y siempre vas como con el miedo de que te va a pasar algo. Eraso matxistak identifikatzeko eta prebenitzeko, eraso baten biktimei arreta emateko eta eraso bati erantzun publikoa antolatzeko jarraibideak emateaz gain, erantzkin bat du, bereziki ostalaritza sektoreari eta txosnei zuzendua. Eta datorren ekainaren 5ean Gasteizen emakumearen lasterketa ospatuko da, eta gaur izan daren aurkezpena, Oian Ederren, Gasteizen aurten 5.600 metroko ibilbidea prestatu da. Gasteizko erdigunetik minbizia duten emakumeia hotsa eta ikusgarritasuna emateko helburuarekin. Martin Fizek lasterketako presidenteak azaldu dizkigu lasterketaren setasunak. Esta edición vuelve a ser muy especial porque volvemos a nuestros orígenes con un mejor recorrido, con mayor participación, que se ha vuelto a incrementar la participación de la mujer en este tipo de eventos, y una carrera que vuelve a ser totalmente solidaria, en un circuito de 8 carreras por 8 ciudades, y Vitoria junto a Madrid una de las pioneras de ello. Eta kulturarlora iritsita aipatu dugu lerroguetan. Ere maiatzaren 24tik 29 bitartean Gasteizko kaleak barre algaraz beteko dira komedialdiaren 2. edizioaren harira. Bestak beste mai inguruak, erakusketak eta ikuskizunak izango dira nagusi. Zer esan nahi du honek? Positiboa dena argidun, enfoke... Azkenik Gasteizek bere umore jaialdia du. Maiatzaren 24tik 29 hiriko kaleak barre algaraz beteta ikusteko aukera izango da. 2. edizioa abian da eta besteak beste mahai inguruak, erakusketak eta ikuskizunak izango dira nagusi. Besteak beste Oskar Terol, Jose Cruz Urrutxaga eta Susana Soleto bezalako izenak izango dira holtza gainean. Enfoke positibo. Hemen eta orain, komedialdia etorri ikustera. Pandemiak eragindako gogorik eza eta goibeltasuna izan ziren komedialdia jaialdiari ekiteko abiapuntu nagusiak. Josu Olano egitarauaren antolakuntzaz arduratzen da, eta hark ere beharrezkoa ikusi zuen egoera zela medio umore jaialdi bat sortzea Gasteizen, umoreak pertsonen bizitzan duen garrantzia zohartuta. Egun batean bildu ginen eta COVID pandemia zen eta jendea txita egon zala da. Ez dakit horrendik den ja edo horrendik ez. Baina horren inguruan hasi ginen izketan eta esan genuen nahi izan zen hau jendea batez ere eta gizartea eta dana animatu behar dugu, eta umore pixka bat behar dugu hemen, ze dana ematen zuen oso tristea zala, oso duela eta ez. Orduan bururatu zitzaikon jaialdi bat egitea horren inguruan, umore jaialdi bat egitea Gasteizen. Aldarria argia da, alde batera utz ditzagun arazo eta kezkak eta momentuaz goza dezagun orain eta beti eta herri batekin posible izan ez gero. Jendeari esan nahi geniona zen aztu zure kezkak, aztu pizka batean problemak. Problemak ez dira desagertuko, zuk ez bat dituzu desagertarazten. Beraz, arrege problemekin. Eta horrezigatik azpimarratu nahi genuen, hemen txe, eta orain txe disfrutatu. Oso importantia dalako. Eta uste du lortuko gola. Badaguneko kontuak horrela direla, iritsi gara albistegiaren bukaerara, beraz, besterik ez, guraldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11 puntu satarian ondo izan eta bihar arte.